Bai. Bueno, egun ondano. Lehenengo eskerrik asko tortzeagatik, uste baina asko ze jende gehiago bildu geha hemen. Eta, plazer bada, holako proiektu baten amaiera holako topaketa batekin ematea, zik eskerrik asko. Hasiko naiz Maikidet aurkezten, eta kontatuko izuet gaur goizen, edo engoean tarte txiki honetan zerran gutxi gora ere ingo duguna. Nire ezkerretara Miren Amuriza, Urtsintxan proiektu honetan parte hartu duna, eta beste artetan ere parte hartzen duna. Berak ipuinetako bat idatzi du, eta bere esperientzia kontatuko dugu ikuspegi horretatik. Bere ondon Ane Olabarri, euskara arduraduna eskolan, eta proiektu honen koordinatzailea. Ondoren Naiara Perez, proiektuan ere parte hartu du, eta ipuinetako bat zein hizkuntzan egin du. Nire izena Magoi Osinalde da, Urtsintxako koordinatzailea naiz eta proiektuetako kide bat. Nik aurkeztuko izuet pixka kokatzeko ez, batzuk ezautuko duzu eskola, beste batzuk ez. Proiektu hau nondik sortzen den, oso labur, zaituzket aspertu nahi. Eskolak iaz 25 urte egin zituen. Duela 25 urte laguntalde bat elkartu zen ikusten zulako etzegola berak, beraiek aisialdian nahi zuten trebakuntza etzegola momentu hartan, eta beraiek beraien eskola propioa sortzea planteatu zuten. 25 urtetan proiektua asko hazi da, gaur egun Urtsintxa dana. Eta Urtsintxak duen altxorretako bat da Urtsintxako jendea, edo altxor nagusia esango nukenik. Eta hainbeste izan da, behar izanak antzematea oso horreza da. Eta behar izan horietako batzuk gugana iritsi, eta azkenetako bat izan zen, ipuin liburu baten falta sentitzen zala, edo nabaritzen zala. Guk idea jaso eta horri ekin ginion, gero bainek azalduko duen bezala. Eta hortik ateratzen bat Titiriteroen ipuinak liburua. Zein hizkuntzara biltzen dezuenantzat argitu, adostu dugulaz Titiriteroen ipuinak izen buruari zein hau ematea. Bai, orduan, begok hemendik aurrea horrela egiten duen Titiriteroen ipuinak esan nahiko dugu. Eta Aneri pasa aurretik esan aurkezpen honen ondoren ipuin kontaketa bat egongo dela, eta bertara ere gonbidatuta zaudetela gelditu nahi balin badizue, nik uste oso poliki izango dela eta mereziko dura. Así que zerro bai egiteko ez balin badizue, animo. Beste kontu bat, erderaz behar balin badu baten batek laburpentsu bat tingo da bukaeran behar izaten. Bai komunikabidek edo norbaitek nahi balin badu, bukaeran egingo dugu. Hau esan da, Ane Olabarri pasako diotitza.